talde honetan erreza da, kide danak euskaldunak gea, danak ulertzen dugu, danak hitz egiten dugu euskeraz, eta horrek lana errezten du. Beti entrenatu dugu euskeraz, eta baino ez da zeo zer inposatu degula, baizik eta da neskakin gure joera beti izan dalako euskaraz egitea, eta horrela enteratzen dugu natural irtetzen zaigulako. Adibidez problema eta azkenen beti ondie hitz batzuk dinak erderaz, posizionte gara, baina beste denak guk euskaraz ziteu eta ari uste garela hortaz. Azkenean gu euskerakin jaio gea, euskerakin hazi gea, eta beti daukegu euskera, euskera guretako bizimodu da. Asereñaren futbolen jokatzen beste entrenadorea gareuken eta horrik etzon euskaraz egiten, baina guain entrenadore berri eukela euskaraz egiten duenago. Euskara izkenen gure hizkuntza da, eta honla hitz egin nahi dugu.